Autobusa lepo, ikaslez gainezka. Bilbotik Donostiara herriz-herri tripak bihurgunetako bakoitzan kateatuak. Gogoan dut, estu joaten ginela. Nor bere eserlekuan, baina estu. Izerdia estu, pentsamendua estu, emozioak estu, isiltasuna estu. Eta denak gertu, denak gainezka, neke, begirada, ilusio, nahi eta behar. Asteburura autobusez. Haize pixka bat zor izaten genion geure buruari. Freskotasuna, hezetasuna, pausa bat. Astea ebakitzea. Batzuek leihotik haragoko paisaietan egiten zuten irrist. Beste batzuek autobuseko pasilloan hauts pinporten bila galtzen zuten denbora. Eutsi eta pasa. Kilometroak abiadurari janez. Hantxe harrapatu ninduen irakurketak, Elorriotik Elgetara bidean. Pasa dira urteak, 20 bat gutxi asko, eta ez dut ahazteko liburuaren kobazuloan nola isolatu nintzen. Nola egin zidan amu, emozioak. Nola ulertu nuen, bat ere pentsatu beharrik gabe, momentu hau nirea da. Akaso etzen liburu irakurtzeko girorik gozoena, baina hori du irakurketak. Hori ere badu irakurketak. Tira eta tira egiten duela. Buruak gerorako uzteko esan arren, eskuak motxila ireki, liburu atera, magalean jarri eta begietan itxatsi zidan. Irudikatu liburu bat, begietan pega eginda. Betileak hitzetan zintzilik, eta begirada izarruxo. Irudikatu gorputza barrurantz. Ikaslez gainezka zegoen autobus hartan, negar egin nuen. Negar egin nuen, liburuak negar egin ezan nahi izan zuelako. Barruak malkoz egin zidan kanpora. Hori ere badu irakurketak, indarra. Ez nuen malko parrasta lehortzeko aleginik egin. Behar nuen, nahi nuen, eta hori nahiko arrazoi izan zen nire emozioen askatasuna lehenesteko. Ipuin batean bezala. Juan Mari Irigoyenen ipuin batean bezala ari nintzen irakurtzen. Negar egin nuen, malkoa solte. Ikaslez betetako autobus batean. Elorrio eta Elgeta arteko errepide tartean. Irakurketak indarra duelako horretarako ere. Negar egin nahi ez duzun tokian, negarra eraginarazteko. 20 urte geroago, horregatik ere maite dut Juan Mari Irigoyenen ipuin batean bezala liburua. Jende arteko intimitatea zer den irakatsi zidalako. Erakutsi zidalako gai naizela beste dimentsio batean egoteko. Ingurutik, kanpo. Beasainko autobus geralekura iritsi eta autobusetik jaitsi nintzenean, barraskilo sentitu nintzen. Neure baitan bildu nuen liburuaren esentzia eta arrastaka, mukiplast egin nuen etxerainoko bidea. Liburuaren arrastoa askatzen joateko beharra sentitu nuen. Jakin zezatela, ipuin batean bezala bizitzen asmatzen duenak, autobus bidaietan planto egin diezaiokela existentziari. 3 dimentsioko planoetatik salto egin daitekela behera, gora erortzeko arriskurik gabe. Etxera iritsi aurretxoan, bizilagun batek gelditu ninduen, autobusa negarrez aritu nintzen galdetuz. Hurrengo goizean, Juan Mari Irigoyenen ipuin batean bezala sartu nion postontzian. Pasa dira, 20 urte gutxi asko. Oraindik ez dit liburua itzuli. Irakurketak harrapatu zuela badakit. Barraskilo dabil, ura ere. Irakurketak eragindako emozioak etxetzat hartuta.